Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. COVID-19ak mundua hankaz gora jarri du. Milaka aldiz entzun dugu azken aldian titularretan. Milaka aldiz solastu gara pase sanitarioaz, txertoez, musukoaz, baina nire inpresio da kausetaz ez garela gehiegi solastu. Eta solastu garenean ez dugula seriotasun handiarekin egin. Bai, ez, hau argi eta garbi bioatake bat izan da, ez. Txinak mundua kontrolatzeko, mugimendu geoestrategiko bat, ez. Mundu txino asko badia. Eta mundu tokia egin beharra zegoen, eta hortaz, ez, txinoek egin dute bioatake hau, ez. Eta haik txertoa aspalditik zeukaten, bideo batean, agertzen da hemen txertoarena, Mira, hemen txendu, hemen zuten base zentrala, txendu. Baina, badago bertze azalpen bat, konplexuagoa eta interesgarriagoa dena. Azalpen horren arabera, ekosistemak degradatzen baditugu, orduan gaixotasunak azaleratzen dira. Izan ere, gure osasuna eta naturarena bat eta bera dira. Hortaz, gaurko saioan, osasun bakarra kontzeptuaz arituko gara. Dos Reinoseko aintzira, adiskidetasunaren abia. Zaharra Gazteluko ezegune txiki hau gizakiak egina da, 50ko hamarkadaren bukaeran. Aragoiko mugan dago, errege bardeetatik hurbil. Kontserbazio bereziko eremuak 30 hektarea baino gutxiago ditu. Horietatik urmaelak 20 ditu. Sakontasun gutxikoa da, alderik sakonena 1,6 metrokoa baita. Kaixo Gorka, Xaguxarrei historian zehar gauza askoren errua bota izan zaie eta fama txarra jarri, eta orain COVID-19arena etorri da. Egia esan, baliteke, birus hau, Xaguxarretan inoiz sortua izana, baina egia esan baita ere, Xaguxarretan ez da oraindik gaitza bera aurkitu, ez dakigu non sortu da. Hori alde batera utzita edozein kasutan, pentsatu gizakiari eragin izan dioten gaitz nagusia handienak eta gehienak animalietatik sortuak izan direla beti. Bere garaian famatua izan zen izurri beltza, baina horren ondori etorri izan dira kolera, malaria, gripea bera, gripea hegaztietan sortzen da, berriki sortuak izan direnak IESa bera, Ebola, Marburg, amorrua, makina bat. Normalean horrelako gaitz handiak asko zabaltzen direnak animalietatik datoz. Baina ez dira besterik gabe animalietatik gizakietara pasatzen. Normalean hori gertatzen bada, izaten da gizakiak okupatu ditulako, gure bizilekuak, tradizionalki gure bizilekuak izan ez diran eremuak, eta bertako ekosistemak nolabait kaltetu edo estresatu egin dituguelako. Horrelako estres egoeretan gertatzen dira epizootiak deitzen diren virus jauzi hauek, gaitz jauzi hauek, animalietatik, animalia batetik bestera edo gizakietara, ez da. Orduan, errua, ez da, ez xaguxarrena, ez beste animali batzuna lehen ekarritako beste hainbat gaitzekin.
Arazoa da, gu gero eta leku gehiagotan sartzen garela, gero eta ekosistema gehiago eraldatzen ditugula, eta gero gure mugikortasuna izugarrizkoa denez, horrelako virus batek jauzi egiten duen momentutik, oso erraza dela virus hori gizateria osora zabaltzea, mundu osora zabaltzea eta pandemia bat sortzea. Duela ja 30 urte zientzilariek aurreikusten zuten, horrelako pandemia handi bat etorriko zala, ekosistemei egiten ari gatzaizkion kaltean ondorioz, eta hala izan da, eta ziurazki COVID-a etorri den bezala, besterik etorriko da, ez da azkena izango. Bueno, eta gaurko saioan, Maria Napalekin gaude, biologoa, bera, Nafarroko Unibertsitate Publikoan naturzientzien didaktikan irakaslea, eta bere tesia ere egin zuen xagu-xarren inguruan, beraz, izlari aproposa, gaurko gaian, osasun bakarraren eta COVID-aren inguruko gai horietaz solasteko. Egunon, Maria? Egunon, Erka. Orduan, lehenengo galdera, zuzenean izanen da zer den osasun bakarra, ez? Zeren, ekologismoan erraten da hunditzetan, gure osasuna eta naturarena, nolabait ere planetarena txirikordatuta daudela, ez? CO2 botatzen badugu, nolabait ere natura bera edo atmosfera zikintzen dugu, eta horrek kalte ekartzen dio bai planetari bai guri, baina bait ere eraberean airea kutsatzen dugu eta horrek guri ere eragiten digu gure osasunean, ez? Beti ikusten dugu naturaren osasuna eta gurea lotuta daudela, eta hortaz sortuta, ez? Osasun bakarra kontzeptu hori. Orduan, ezagik, Maria, esplikatzen aldi guztun, bizketo ez zer den kontzeptu hori, igual adibideren batero. Osasun bakarra da enfok ikuspegi bat, ulertzen duena politikak eta legeria eta praktikak, programak modu bateratuak egin behar direla. Osasun publikoa emaitzak hobetzeko edo lortzeko ezin dugula bakarrik kontrolatu gizakion osasuna, animaliona aintzat hartu gabe. Azken finean, gizakiok eta animaliok partekatzen ditugu mikrobio asko eta elkarri kutsatu eta ekosistemak partekatzen ditugun heinean, eta hortaz ezinezkoa da esan dugun bezala, batzuena kontrolatzea, bestena kontuan hartu gabe. Oso adibide argia dugu amorruarekin. Gizakiengan amorrua kontrolatzeko modu eraginkorrena da animaliturria kontrolatzea, kontrolpean eukitzea, adibidez, txakurrak txertatuz. Nolabait ere, gure osasuna ez dela mugatzen gure gorputz honetara, ez? Gaten dela hortik aratago, badu handiz ikusteko prebentzioarekin azkenean. Bai, gure goizatea bermatu ezin dugunez ekosistemak zaindu gabe bezala, ez? Beharrezkoa da osotasuna lantzea eta osotasuna mantentzea gurea ere mantentzeko. Azken finean sistemaren parte txiki bat gara. Arrain bat, urkutsatu batean, hori ez, segurazki ez da oso sano egongo. Uste dut daituela, hiru zutabe okerrezpanago osasun bakarra kontzeptuak, izaten da, gizakion osasuna, naturaren osasuna eta animalien osasuna. Eta animalien osasuna, bai. Hiru zutabeak hartu behar dira kontuan. Gizakion osasuna eta animalien osasuna, azken finean, ekosistemen osasunari lotuta daudenak, ez? Orain oso famatua eginda kontzeptu hori, batez ere koronavirusaren gatik, ez? Ze hipotesia dago animalietatik eta egin zuzen ere saguzarretan sortu zela eta evoluzionatu egin zela, eta beste bitarteko ostalari batean edo batzuetan egon zela hor evoluzionatzen aldaketak pilatzen, metatzen, eta handik pasatu zela gizakiona. Gizakietara. Gero igual sartuko gara momentu batean ere, pixka sakona COVID-aren kontuan, aipatu duzu, ez? Azken solasten ari ginen zoonosiaz, ez? Orain nahiko ezaguna egin den kontzeptu bat, COVID-aren arira, eta badona ikusteko osasun bakarraren kontuarekin. Zoonosia zer den erratan duzu, modu ulertzerraix batean? Bale, saiatuko gara. Zoonosiak dira edozein ordudenetatik gizakiengana pasatzen den gaixotasun, modu naturalen transmititzen dena. Zoonosia hoixen. Eta uste dut, orain nahiko ezaguna egin dela, osasun bakarra kontzeptu horrek adibidez erraten du uste dut,
virusen transmisio handitz zoonosiangatik gertatzen direla, ez? Behin uste dut irakurri nuela kasuen 70% zoonosien ondorio bat direla. Bai, gehienak dira virusek sortutak, baina ez dira bakarrak. Igual famatuenak dira justo bakterioekin edo beste nematodo edo beste patogenoekin lotutak. Adibidez, gure inguruan oso edatua dauden beste zoonosiak dira trikinosia. Trikinosia seguru ezagutzen dela hartzen da txerrien edo basurdeen haragi kutsatua jateagatik, edo listeriosia edo salmonelosia ere bada bakterioek sortutako beste zoonosi bat, zen gehiago. Ez dakit izaten alden zoonosiaren kontuari garen ez, abeltzantza industrialak ere areagotzen ditu zoonosi kasuak? Igual makroetxaldeen metaketa horretan edo? Hore, eztabaidagarri izan daiteke edo bi ikuspuntutik begiratu daiteke. Egia da alde batetik, animalien densitatea handitzen denean, esponentzialki hazten dela, zoonosi edo eritasun bat sortzeko arriskua, naiz eta etxeko animaliek birus gehiegi eta arriskutsuegi gehiegi ez izatea, normalen ez dira, animali basatietan askoz gehiago aurkitzen dira eta arriskutsuagoak, baina... Etxekoak erran duzu baita ere behiak eta bat. Bai, etxeko etxabereak. Hori egia da, densitate ditzean handitzen dela arriskua eta densitate handitzeak ere ekartzen duela antibiotiko gehiago erabiltzea eta horrek sortu dezakeela osasun bakarreko solotuta dagoen beste kontu bat, antibiotikoei resistentzia. Baina bestetik, egia da ere animaliak leku txikiago batean kontrolpean eta leku bakar batean ukitzeak errazten duela zoonosien kontrola. Askoz errazago konturatzen zara ateratzen edo sortzen direnean eta askoz errazago direla hori detektatzeko, tratatzeko, hil behar badira animalia, askoz errazago, hildu behar dira ez, baina askoz errazago da kontrol neurriak hartzea. Orduan, eztabaidagarria. Agian pentsatzen dut hortaz ere ateratzela igual bere momentuan lege hori ere abereak ez, baserrietatik ateratzeko ez, osea etxe bizitza horretatik atera behar direla gaur egun, eta pentsatzu igual badola ikusteko. Bai, izan daiteke, ze adibidez momentu horretan oraindik ez zitzen zen, nola zen hauntzen sukar hori, fibres de Malta adibidez hor gertatzen zen ez, etxeetan. Esne tratatu gabekoa edo gaizki tratatua edateagatik, edo, txarrien haragia jateagatik oraindik zegoen trikinosia, etxetan, orduan bai, uste dut lege hori izan zen modu bat kontrolatzeko, kontrol sanitario edo osasun kontrolak areagotzeko edo osasuna bermatzeko. Edo zein kasutan, makroetxaldetan dagoena da, aipatu duzun hori ez, sortzen da handitz, antibiotikoi erresistentzia ez, erabiltzen denez modu esponentzial batean, hor nik entzuna dut hori dela bakteriontzako nolabaiteko paradisu bat ez, badutela haiek erreproduzitzeko baldintza bikainak, ez, modu azeleratuan eta hor mutazioak sortzen dire eta erresistentziak. Bai. Gainera, antibiotiko berdinak, gure mekanismo fisiologikoak eta gure ruta metabolikoak osantzekoak direnez, antibiotiko berdinak erabiltzen dira gizakiengan eta animalien artean. Orduan, animalietan gaizki edo gehiagire beltzeagatik sortzen diren erresistentziak eragiten digute. Orain hori fama handia, ospe handia hartu du COVID-aren kontua eta zoonosiak eta baina nik esango nuke antibiotikoen resistentziaren kontua askoz kezkagarria dela eta bai. Ze hemendik, ja existitzen dira ja izen bat jarri zaie eskape bakterioi, ez? Normalean erabiltzen dien antibiotikoi resistentzia erakusten dien bakterio talde batzuei, eta oraindik ez da oraindik ez da jende asko hiltzen horregatik, baina areagotzen ari den arazo da, eta batez ere immunosuprimidoak dauden pertsonen artean, hiltzen ari dira,
nabaritzen ere den arazo larri bat da. Hor, etorkizunean gure esperoan dagoen, ez? Bertze Bai. arazo potolo bat, guraski, Bai, bai. antibiotikoen erresistentziarena. Gaietik gehiegi ez desbideratzeko, Maria, hemen, bueno, ekologiaren eta ekologismoaren programa bat da hau, galdera zuzen bat botako dizut. Ekosistemen degradazioak areagotzen du gaixotasunak ateratzea, gaixotasunak sortzea? Berez, nik ez nuke esango jatorriarekin, gaixotasunen jatorriarekin lotuta daudenik. Eboluzio biologikoa eta birusen eboluzioa prozesu erabat naturala da. Etengabe gertatzen dena eta edozein baldintzetan. Izan ere birusak oso izaki sinpleak dira, ezin dira kontsideratu izaki bizidunak, beste izaki bizidun bat behar dutelako erreproduzitzeko eta kopiak egiteko, eta horregatik ez dute kode genetikoaren erreprodukzioan gertatzen diren akatsak kontrolatzeko edo zuzentzeko mekanismorik, ez? Orduan, mutazioak eta aldaketak eta akatsak eta oso arruntak dira. Eta berez, variante eta espezie eta agertzen dira etengabe. Eta horietako batzuk sortzen dituzte gaixotasunak eta beste batzuk ez. Baina habitataren suntsipena eta degradazioa eta hori guztia, igual sorrerarekin ez, baina zerikusi izan dezake edapenarekin. Edatzeko duen errastasunarekin. Habitata suntzitzen denean, edo, bueno, orain arte, orain duela gutxi arte, naturari ez egozkion espazioak erabiltzen ditugunean, aukera gehiago daude ez, gizakia eta animalia kontatuan egoteko, eta animalia kutsatzen badira, kutsatua badaude, hori, guk ere gaixotasun hori jasotzeko. Orduan, igual jatorrian ezain beste, baina zalantzari gabe edapenean bai. Hori da. Nolabait ere degradazio horrek, ekosistemen degradazioak ez ditu sortzen birusak, bai egiten duena da, gu birus horiekin kontaktu zuzenagoa izatea, nolabait ere, zerraten alko gero. Bai, eta ez da bakarrik kontaktu edo espazioen kontua ez. Ikusten da ekosistemak zenbat eta konplexuagoak eta anitzagoak izan, orduan eta gaixotasunak kutsatzeko eta edatzeko arrisku gutxiago. Nolabait diluzio efektua deitzen diogu horri ez. Ekosistemak konplexuagotan, hortik ateratzeko arriskua txikitzen dela. Orduan, Maria, solasten ari garen honetan, bioaniztasuna, aipatu dugu, eta ni bau sentsazioa onditzetan bioaniztasunaz, solasten dugula modu arron estetiko batean gratu. Bioaniztasuna garrantzitsua da, baina, etortzen zaizkigu burura, hartz polarrak, begiratze politak diren, edo libelulak, ez kontserbatu behar ditugu, baina ez, bioaniztasuna, zaintzea eta kontserbatzea garrantzitsua da, hain zuzen ere gure osasunaren gatik, ez? Nik entzuna dut, nolabait ere guretako sistema immunologiko bat bezala dela bioaniztasuna eta gure eskudo moduko bat izaten aldela. Bai, bioaniztasuna oso garrantzitsua dugu gure osasuna babesteko. Ikuspuntu berakoi batetik, baina ez bada ere. Alde batetik, botika honitz aurkitu ditzakegula oraindik aurkitu gabe edo aurkitzeke dagoen naturan, onddoetan, bakterioetan, baina bestetik ekosistemaren konplexutasunak laguntzen digutela gaixotasunen agerpena edo patogenoen igorpena kontrolatzeko. Lehen esan dugun bezala, ekosistema konplexuagoak eta anitzagoak hobeto kontrolatzen dute gaixotasunak. Bai zeharkako modu batean eta bai modu zuzenean. Alde batetik, anfitrioien edo ostalarien dentsitatea murrizten delako, eta bestetik predatzaileek eta lehiakideek kontrolatzen dutelako, nolabait eragiten duelako ostalariaren portaera eta hortaz murrizten dute patogenoak edatzeko arriskua. Lehen horretzen zenuena, pixket bioaniztasunak egiten du gaixotasun horiek diluitzea. Bai, eta izan ere hitz edo hiztegi teknikoan diluzio efektua deitzen zaio. Begira, hain zuzen ere. Pixket COVID-era etorri zonai, gaur egun erdigunean dagoen gai honetan, eta odon ikusteko gaur solasten ari garen honekin. COVID-a zerranda zer nahi,
ez dira ahots gutxi errandutenak hau bioatake bat zela, ez? Edo, bueno, ez dakit, Txinaren konspirazio bat, olako teoriak egon dira. Ez dakit zein den Maria ikuspuntu zientifikoa honen agerpenarekin, eta badena gure gaiarekin erabat ikusteko. Ikuspuntu zientifiko ofiziala da jatorri naturala duela. Badaude hotz batzuk eta normala da, aldarrikatzen dutenak igual biotak edo gizakio sortutakoa izan dela, baina orain bertsio ofiziala da zalantzari gabe jatorri naturala duela. Azteko zoonosi gehienak edo halako gaixotasun gehienak naturan edo animalitatik etorritekoak direla. Hala nola, Ebola edo SARS edo MERS edo inkluso HIV, SIDA, animalitatik etorri zitzaigun. Ez litzateke lehenengo aldia dena den izango laborategi batetik virus bat egiten duen, ihes egiten duena. Ja, gertatu zen duela urte gutxi batzuk, gertatu zen Pekinen, bi langile kutsatu zirela, SARS edo, arrasketa virus batekin, eta beste 7 pertsona kutsatu zituztenak. Baina normalean gertatu denean oso gertakari mugatuak izan direla eta kontrolatzeko eta detektatzeko oso errazak. Orduan, bioatake edo gizaki sortutako zerbait izateko nahiko probabilitate txikiak daude. Hala ere, esan bezala, normala da zalantzak eukitzea, batez ere hemen politika eta joku geopolitikoak eta nahasturi derelako. Eta mundua Txinari begira zegoenean, Txinak eskutatu zituzten langileen analiziak eta osasun publikoko sistemaren datuak, isilpean izan dituzte eta normala da horrek zalantzak sortzea. Baina argudioak eta inkluso jatorri artifiziala duenen argudioak erabiltzen aztertzen dituzunean, konturatzen zara luzurtatzeko nahiko errazak direla. Erabili dira batez ere 3 argudio. Alde batetik, inguruko animali bazatietan ez dela aurkitu, ez dela sekuentziatu genoma. Baina hori askotan gertatu da, inkluso Ebolan eta urteak behar ziren naturan aurkitzeko birusa, nahiz eta ongi detektatua egon eta ongi identifikatua. Gero bestetik, batzuk esaten dute genoman, birusaren genoman agertzen direla izki kode batzuk normalean familia horretako birusak agertzen ez direnak. Eta 3. argudioa dela, badirudiela diseinatuta dagoela oso kutsakorra izateko eta beraz oso proposa pandemia bat sortzeko. Baina gero ikusi dugu naturalki atera diren variante berriak askoz kutsakorra direla. Ordu posible zen eta ez zuten egin. Horrela egin bazuten hasieratik zergatik ez zute sortu zuzenean Delta edo Omikron varianteak, ez? Orduan, badaude oraindik batzuk ideiak defendatzen, baina predikamentu edo... Ez du konsistentzia gehiegi, ez? Komunitate zientifikoak ez du onartzen, hipotesi hori. Leheno aipatu duzuna, VIH-a bezalako gaixotasunak eta bertze gaixotasun eta virusan dana bat, zuzen ere. Oraindik badaude, ez? Teoria konspiranoikak eta SIDaren inguruan ere badaude oraindik teoria konspiranoikak, baina argi dago, ez dutela sustengu askorik. Solastaren ari garen gaiaren arira, agian COVID-aren kasuan, uste dut oraindik azterketak daudela ikusteko baldin eta bertsio ofiziala zuzena bada eta pixket zoonosi kontaktu bat baldin bada eta badakit ari direla ikertzen ikusteko zer izaten duen hor ikusteko aldaketa klimatikoak, ekosistemen degradazioak eta agian gehiago zure iritzia da, zuk Maria uste duzu nolabait ere hori, guk degradatzea ekosistemak eta habitat naturalak eta ez, horrek izaten alduela zer ikusirik COVID-aren agerpenarekin? Lehen esan bezala nik ez dut uste, nik pertsonalki ez dut uste jatorriarekin zerikusia duenik. Bai ziurazke
lehen esan dugun bezala, edapenarekin. Bai, animalien komunitateen edo populazioen barruan, ze azken finean, estresa pairatzen dugunean, immunitate sistema jaisten dela eta errazago dugu kutsatzea eta gaixotzea, ez? Bai, animalietatik gizakien gana pasatzeko errestasunean, ze azken finean, animaliak erabiltzen dituzten espazioak guk ere erabiltzen azten garenean, errazago dugu kontaktuan hartzea eta gaixotasuna kutsatzea, hartzea. Eta bai mundu mailan edapenarekin. Azken finean, merkataritzak, produktuak eta gu asko mugitzen gara eta barriatzen ditugu gauzak eta heleko batetik bestera. Orduan, gure bizmoduak, sistemaren degradazioa baino gure bizmoduak kaltegarriak eragina dauka, baina nik esango nuke gehiago edapenean eta mugimenduan jatorrian baino. Bukatzeko, Maria, edo bukatzen joteko, galdera motz bat, uste duzu etorkizunean pandemia gehiago izaten aldirela, edo gero eta gehiago inkluso? Bai, zalantzarik gabe pandemia gehiago egongo dira. Lehen ezagun dugun bezala, eboluzio biologikoa prozesu geldiezina da eta jarraituko dira variante berriak eta virus berriak eta bakterio berriak eta agertzen. Eta aipatu berri ditugun faktoreak ez badira desagertzen, jarraituko dugu. Osea, mugimendua, pertsonen eta merkataritzaren produktuak eta mugimendua ez badugu arrazionalizatzen eta geldiarazten, baldintzak ez badira aldatzen, berriz gertatuko zaigu. Osasun bakar hori nolabait ere ez badugu kontuan hartzen, ez? Hoixen da, badira aukerak etorkizunean ere, oraiko egoera hauek errepikatzeko. Bai, zuzendu beharko genituzke gauza, osasun bakarraren alde egiteaz gain eta ikuspuntu integratu hori hartzeaz gain, ez? Nik uste dut horretarako ere zuzendu beharko genituzke gauza asko. Adibidez, mega urbe hiri superhandiak birpentsatzea, ia logiko edo zentzuzkoa den hain populazio dentsitate handiak eukitzea. Adibidez, Makaon, Txinan, 2.000 biztanle kilometro karratuko, uste dut daudela. Eta Bombain ere, eta Jakartan, eta izugarrizko dentsitate, populazio dentsitate pentsatu beharko genuke, hori zentzuzkoa den. Eta, gure joan-etorriak, beren festa. Mundu mailan badaude, 10 hiri, 20 milioi biztanletik gertu edo gora daudenak, eta hori ez da normala, esan duzun bezala, virusen festa, makroetzaldeak bezala. Orduan, Maria, xaguxarrak begiratu baino, begiratu beharko genuen nahian gure buruak ere bai, ez? Bai, gure bizimodura. Eta hasi igual tokiko produktuak konsumitzen, baina denetan, eta gure joan-etorriak murrizten, razionalizatzen. Lokalizatzen. Bai, lokalizatzen. Hain zuzen ere, Maria horrekin, eta bukatzeko gaurko solasaldi honekin, beti elkarrizketatu eskatzen diegu bi gauza. Batetik, gomendatzeko, pelikula edo libururen bat, edo, agian gaiarekin zer ikusia izaten alduena, eta bertzetik, Maria, zu politikaria izango bazina, ze neurri proposatuko zenukeen, honekin ez, osasun bakarrarekin eta virusekin ikustekoa duena. Bai, ni egia zen oso zinemazalea ez naiz, orduan igual egongo dira filmak proposagoak, baina bere garaian ikusi nuen eta gustatu zitzaidan Outbreak filma. Eta orain famatua izan bentzan Netflixen COVID-a dela eta. Film horretan, duela 30 urte edo duela 40 urte, agertzen da, mercenarioen kanpamendu bat duela 40 urte kutsatu zena ebolaren antzeko birus batekin, odiol jarioak sortzen zituztena eta 24 ordutan hiltzen zuena. Eta kanpamendua bombardatu zuten edapena eragozteko. Handik 30 urtera berriro agertzen da virus berdina eta eramaten dute kutsatua Kaliforniara, ospital txiki batera, eta berriro pentsatzen dute bombardeatzea hiria edo ospitala kontrolatzeko. Eta filma berez, aktore onak ditu eta
Baina filma berez igual ez da oso ona, baina planteatzen digu orain agertzen ari diren galdera interesgarri batzuk. Adibidez, gobernuen ezintasunak populazioa babesteko, edo ze arriskutsu zen daiteken zoonosi epidemia kontrola ezin bat, ze heriotza tasak sortu ditzaken, eta ze benetan uholdekin bezala kontrola galtzen dugunean ze txikiak garen, ze kontrola ezina den natura. Edo norberaren eta gizartearen libertatearen edo eskubideen kontua, nola orekatu, gauza horiek, nahiko interesgarria da. Ikuspuntu kritiko edo reflexibo horretatik begiratzen baduzu, nahiko ona izan daiteke. Erabat eguneroko. Eta horren kontu, Maria, azkeneko galdera hori, zuk ze neurri proposatuko zenuke, hola, aipatu neurri bat proposatuko zenuke? Nik, pentsatu bi neurrialde batetik, erraztea datuen elkar trukadaketa, animaliak eta gizakion osasuna ikasten dutenen eta ekosistemen osasuna ikasten dutenen artean, bultzatuz datuak irekian elkar trukatzeko plataforma baten bat. Eta, legez bultzatu eta sustengatu ekonomikoki eta hori guztia. Eta bestetik ikerketa lehiaketan, naberitzen da, ikertzailea naizela, ikerketa lehiaketan lehenestea ikuspegi integratu hori ematen duten proiektuak. Animaliak eta, gaixotasun berri horiek ulertzea ahalbidetzen duten proiektuei, disiplinarteko proiektuak. Hortxe, Mariaren hitzak, zentratu gaitezen ezagutzean ongi zein den testu ingurua, ikertu dezagun, eta zaindu jar dezagun erdian gure osasuna, eta ez ditzagun akusatu xagu-xarrak ez dutela hemen inolako kulparik, eta bertzen Maria gainera sartuko da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.